Getxo Arte programa urte osoak daroa gure artean, hasiera baten izan ziren mediazio sesio batzuk Getxoko eskolatan, ikasleek artearen inguruan ikasi dagien, hau da, topaketak artista eta jende gaztearen artea eskolatan, artearen inguruan ikasi dagi esan. Hainbat disiplinatan inguruan topaketak egin dira eta sesio batzuk landu dira Getxoko eskoletan. Beste zati bat eduki dau, honetan Getxon daukagu zen artista guztiak bideo batzun bitartez kaleratu doguz. Sesio honetan egin izan dena da, artista bakotzaren etxetara edo lan egiten daben txokoetara joan gara, euren lana kontatu dagigu esan. Eta gero beste alde batetik urteroko residentzia artistikoa eduki dugu. Deialdi atara zan, irabazlea badaukagu dagoeneko lanean dago, urte amaieran bere lana erakutsiko deuzku, eta orain udako jaialdiagaz gatoz, Getxo Arte festivalagaz. Urte honetan egingo duguna izango da, kalean daukagun artea plazaratu, inoiz ezin izango dugu hobeto esan, erakutsi egingo dugu, herrian badaukagulako arte asko eta ez ezaguna dana. Eta bizita honek artistak egingo duzkuez eta kontatu egingo duzkue normalean fijetan ez garan gauzak azaltzeko asmoz. Horretaz aparte, kalean behukiko duguz topaketa ezberdinak artistekaz, eurek euren disiplina edo euren artea egingo dabe, eta aukera eukiko dugu artista honekaz harreman aukiteko, berba egiteko eta abar. Eta ikusten dozuenez, berton Hortu Santuan gagoz, Hilerrian gagoz, eta ikusten dozuen moduan ez ezaguna dan arte asko dauka leku honek. Beraz, festival honetan dagozan ekintza guztietan parte hartzera gonbidatzen zaituegu.